Irautotto papera plantan eta sanoki bete nuen, isilik eratuz. Karkasail diskretu bakoitzean urrezko hortzak agerian uzten zituzten. Emazte biziki ederrak, gelara lerratzen miresten nituen. Banaka larrazken aireko jantziz apainduak. Biloak hori eta koloreak gorri. Gutxi zakuak eskuetan ardi marrakek eta joarek ozenek aiegatzen zuten. Irakurtukia Channel Boss urrinaz topatzen zutela. Agurtzen ninduten zenbaitek lagunaren aldamanean nengoelako. Baina orokorki ez nintzen politiziaz akitu gau hartan. Bapatean argiak hil ziren. Aulki erotxak biderkatu. Asparen estiratsuak hauteman. 17 estul idor. Samarras eta txapelaz bestitu aurkezlea. Punpean upatu zen. Taula gainera. Fitxa txikiak zeuzkan aurrean. Reklamatu behar zuten. 4 gordoen biografia elementuz beiztuak agian. Jakitake herrikoiaren unkiduraren mugetan amil. Izenak eman zituen. 1, 2 hasi zen. Martxan da, beno gabon denoi lehenik. Arratz berezi honetan. 4 artzain poeta entzunen ditugu. Joanes Katxun, Joanes Mentasun, Joanes Beiztun, eta azkena Joanes Kapatxun. Bere bortuetan libreki eta botererarik urrun kreatzen dute. Iparralde barnealdekau 4 poeta honenak. Kultura ministerioak, Euskal Kultur erakundeak, Hizkuntza Kontseiluak, Eskualdeko eta Departamentuko Kultura zerbitzuek denek batera arras berezi honen antolatzen lagundu gaituzte. Eskerrak guztiei. Bukatuko dut erranez gure gaurko 4 artzain poetak doanik etorri direla. Artearen amodio zoilez, txaloak otoi.